Bazkarian egon gara gazteekin aski gustora eta bazkaria jaisteko zer hobea akrobata batzuk ikuste, baino horregatik ona hurbildu gara eta ea zer erakusten diguten gaurko bi artistek ikusi dezagun. Attention please. Passengers travelling to Kilometre Zero, please proceed to platform number 4. Attention please. Passengers travelling to Kilometre Zero, please proceed to platform number 4.
Eta ikuskizuna ikusten hemengo mutiko hau, zure izena? Saul, Bueno, Saul, konta iguzu, gustatu alzaizkizu hemengo akrobaziak? bai, Eta zein dago gehien gustatzen zitzaizuna, neska edo mutila? motilla, Mutila indartsua zen eta egiten zituen akrobazia pila bat? bai, Eta zer egiten duzuzuk hemen zizurreko festetan? pasatu ongi, Bai, eta joaten zara berze ikustera joaten zara. Joaten zara ikustera horrelako ikuskizunak eta su artifizialak eta horrela? Bai. Eta gustatzen zaizkizu asko? bai, Eta ongi pasatzen duzu? bai, Eta gustatzen zaizkizu ere bai autos de txoke eta horrelakoak barraka? Bai. Bai, eta zein gehiena? ez dakit, Dena gustatzen zaizkizu? Eta eskolara gaur joan altzara? Ez zara, Iban, eskolara gaur libre hartu duzu? bai, Bueno, ongi pasa festak, bale, Saul? bai, Gero arte bihotza. pero arte. Agur.
Akrobatekin egon gara, ikaragarrizko ikuskizuna izan da, polita egiten, baino egunak aurrera da errai, eta horregatik bagoaz guere aintzinet. Eta zertara goazen, entzierro ikustera, txikien entzierroa, horregatik etorri gurekin eta ikusi dezagun nola moldatzen diren zizurko haurtxoak. Eta hementxe gaude, bertze bire eskatxekin zuen izenak? Irati. Eta zurea? Iria. Bueno, zoi gustatu altzaizu hemengo ikuskizuna? Bai. Bai? Akrobaziak egiten oso onak ziren, baiet? Bai. Eta gero zer egin behar duzue? Ez dakigu, ez dakit. Zoazte zezena ikustera, zezena eta egitera entzierroa? Ni ez. Zu ez, eta zer egiten duzu festetan? Ni orain gango naiz, bai, zezenak gurpiltzo, zezenak ikustera zeren dauden nire plazan. Bai? Eta gero jango naiz herrira dantzara. Orduan dantzara egiten duzue? Ez zeren herrian dago dantza bat. Herriko dantza bada? Bai. Eta ikustera joango zarete? Ni uste dut baiet, bai. Ederki. Eta gustatzen altzaizkizu ez zizurreko jaiak? Bai. Bai? Maite dituzue? Bai. Zu zizurrekoa zara? Bai. Bale. Disfrutatu pila bat festak, bale? Bale. Gero arte bolitxak. Agur. Agur.
gezurren egotea plazer handia izan da, gustora egon gara herritarrekin eta bertako ekintzekin, baina bestak herri handizetan jarraitzen dute eta leku guztietara iritsi nahi dugu. Beraz badakizue, nahi izan ez gero, bestak gozatzeko aukera nahi balin baduzue, hementxe duzue, Xaloa Telebistan. Mila esker eta nahi duzuen arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.